Arratsaldeon danoi, ordularen inguruko atzerapenakin, aztertera goiaz gaurko ohiko plenua. Aurrera, Kontxi. Gai zerrendako lehenengo puntu da 2024ko urtarrilaren 29ko aktaren onarpena. Konforme zaite? Aho batez onartuta geratzen da. Bigarren puntue alkatearen jakinarazpenak, ez dago ezer. Vale. Hirugarrena. Plantilla organikoa onartutako dokumentuaren akats zuzenketa. Plantilla organikoa onartu zen udala aurrekontuarekin batera, baina konturatu dira akats batzuk darela, orduan akats horien berri eman, eta zuzenduta ustea da proposamena. Onartzaren aldeko botoak, baho batez, onartuta geratzen da. Laugarrena, udal langileen 2023ko soldatak 0,5% igotzeko proposamena. Proposamen hori izan da, KPIa aurrikusitako baino gehiago igo salako, eta estatuko aurrekontuetan horrela jaso salako, eta proposamena da, igoera hori aplikatzea eta eragina edukiko luke 2023ko urtarriletik. Onartzaren aldeko botoak, baho batez, onartuta geratzen da. Guk aldeko botoa emun jau, igoera honi, baina bai argitu nahi ginoena da funtzionarien soldata igoerak erabakimena ez daukagula, guk ez dagola hemen. Eta kaso honetan bebai, erabaki diren igoerak, edo hori gehitzea, Espainiako gobernuak eta komisiones eta UGT sindikatuen artean adostutakoa dela. Administrazio guztia daude lotuta eta behartuta horri betetzera, eta gure udala barne. Guk, talde bezala, alderdi bezala, eskatu nahi dugu, dagokigun kompetentzia osoa Euskal instituzioen eskuetan ez dagoen bitartean, Madriden sinatu berri den akordioa EAJ-PNV eta PSOE-ren artean bete dadila. Eta kontzertuaren batzorde mistoan adostu daitezela Euskal funtzionarioen lanbaldintzak. Horien egin nuen. Bosgarrena, 2023ko laugarren hiruhilekoari dagokion aurrekontuaren ejekuzioa. Udala, Euskaltegia eta Mispirualde. Kontu hartzaileak prestatu zon horren gaineko informazioa, bidali zitzaizuen, da besterik gabe jakitun gehatzen izateko. Seigarrena, berarkortasunari eta ordaintzeko bataz besteko epeari buruzko informazioa 2023ko laugarren hiruhilekoari dagokiona. Informazio hori kontu hartzaileak baita pasatu dut, eta jadanik diputaziora bialduta dago da, eta da zuek besterik gabe jakitun izateko. Zazpigarrena, hiri antolamenduko plan orokorreko 17. areako mintegi 2-lauko plan bereziari behin betiko onarpena. Lurralde batzordetik proposatzea beharrezkoa zien txosten guztik jaso dira, alegaziorik ez da egon, erakusgai egon den epean, eta jadania proposatzen du plan bereziari behin betiko onarpena ematea, etenda zein den udal baimenen suspensioa altxatzea, eta dokumentazio dana Eusko Jaurlaritzari parkatu. Gipuzkoako Foru Aldundiko mugikortasun, turismo eta lurraldeko antolaketako departamentura bidaltzea. Eta iragarkia, guzti honen berri emanez, Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea. Proposamen hau onartzearen aldeko botoak, baho batez, onartuta gehatzen da. 8.
Bergarako udala eta San Josepe elkartearen arteko hitzarmena Boni Laskurain Bederatziko gizartetxearen kudeaketarako. Gizartetxearen erabilera ematen zaio San Josepe elkarteari hainbat baldintzekin, hitzarmenean jasota gehatzen dienak, eta proposamena da, hitzarmen hori onartzea eta alkateari ahalmena ematea sinatzeko. Onartzearen aldeko botoak? Hau batez, onartuta gehatzen da. Bederatzigarrena, martxoaren 9ko adierazpena. Gai-zerrendarekin bere momentuan bialdu zen Eudelek bidalitako adierazpen proposamena, eta adierazpen proposamen horri EH Bilduk aurkeztu dio adierazpen proposamen alternatibo bat. Orduan biak irakurriko ditut, eta lehenengo bozkatuko da adierazpen alternatibo hori, eta onartu ezean Eudelen adierazpena. Eudelen adierazpen proposamenak honela dio. 2024ko martxoaren 8irako Eudeleko adierazpena. Emakumeen nazioarteko egun honetan bidezkoa da gure gizarteak historian zehar eraldaketa feministak eragin dituzten emakumeen belaunaldiekiko zorra aitortzea, bai genero agindu eta genero estereotipoen aurkako erresistentzietan, bai mugimendu feministaren borroka kolektiboetan. Sistema patriarkalak emakumeen ideiak ikusezin bihurtu ditu, eta haien aktivismo politiko eta soziala ukatu ditu. Beraien aldarrikapenak isilaraziz eta komunitateen aldeko lorpenen ebidentziak ezabatuz. Gainera, sistematikoki eskutatu dira jatorri eta tradizio kultural desberdinetako emakume arrazializatuen, lesbianen, diversitate funtzionala duten emakumeen eta adineko emakumeen ekarpenak. Zehazki, arreta jartzen dugu adineko emakumeen egungo belaunaldian, sistematikoki estereotipoatua eta diskriminatua den belaunaldi horretan, sozialki garrantzirik gabekoa bihurtu duten horretan. Gainera, ikusten zintasun hori ahulezia handiagoko egoerak eskutatzen ari da. Hala nola, prekaritatea eta pobretzea, nahi ez den bakardadea, osasun arazoak eta indarkeria matxista motak. Emakumeen alduntze prozesuak tradizio teoriko, politiko eta filosofiko feminista baten oinordekotzat hartzea eskatzen du. Horregatik, adineko emakumeek dituzten jakinduriak eta errealitateren ikuspegi kritikoa balioestea lagungarria da memoria historikoa erreparatzeko. Konpoketa horrek aukera ematen digu gure aurreko emakumeak ezagutzeko eta iragana, oraina eta etorkizuna lotuko dituen belaunaldien arteko transmisioa bermatzeko. Martxoaren 8an emakumeen nazioarteko eguna dela eta erakunde ezberdinek eskura ditugun estrategia eta mekanismo guztiak sustatu behar ditugu. Genealogia feminista ikustarazteko eta emakumeekin historian izandako hanzturak konpontzeko. Udalok, herritarrengandik hurbilen dauden erakundeak garenez, aukera eta ardura dugu toki eremuan emakumeen belaunaldien historia berreskuratzeko eta emakumeek eta borroka feministek udalerrien bizitzari eman dioten balioa aitortzeko. Adineko emakumeen egungo belaunalditik hasita. Beraz, Bergarako udalak konpromiso hauek hartzen ditu. Emakumeen memoria historikoa aitortu eta berreskuratzeko duten proiektuak garatzea, genealogia sortzeko, hurbileko erreferentzietatik hasi eta tokiko bizitzan eragina izan duten talde feministetaraino. Une historiko bakoitzean, tradizio eta ingurune kultural guztietan, sistemarekiko erresistentzia eta erantzuna artikulatu duten mugimendu feministek aintzatezten laguntzea. Ezagutzak eta esperientziak trukatzeko belaunaldien arteko topaketa eta elkarrizketa guneak babestea.
alduntze feministarako eta adin eta baldintza desberdinetako emakumeen aliantzarako guneak izan daitezen. Emakumeen ikusgarritasun soziala sustatzea ikuspegi intersekzionalaz bereziki adineko emakumeena, bere aniztasun osoan eta emakumeen sartzaroari buruz gizartean nagusi den irudia eraldatuz, adinean eta estereotipoetan oinarrituta. Adineko emakumeek esparru publikoan dituzten esperientzietan eta harreman eta partaidetza moduetan arreta berezia jarriko duten proiektua bultzatzea, haien aniztasun osoan. Errenta bajuenak dituzten adineko emakumei, bereziki alargunei, alduntze ekonomikoa bermatuko dieten diru-sarreren eta pentsioen eskaera babestea, eskumena duten erakunden aurrean eta konpentsazio neurriak aztertu eta artikulatzea. Adineko emakumeentzat, bereziki alargunentzat, dauden laguntza eta prestazio ekonomikoak ezagutaraztea. Udal eskumeneko laguntza eta zaintza zerbitzu publikoak indartzea beren herrietan, adineko emakumei autonomia eta aktibismoa mantentzea ahalbideratzeko. Adineko emakumeen aurkako indarkeria matxistaren eragina eta hura gauzatzeko moduak ikartzea eta horietan sakontzea, emakume horien errealitatera eta beharretara egokitutako erantzunak artikulatzeko. Berdinsarea sarearen bidez, eudelen eta emakunderen laguntzarekin, udalerrian emakumeen tokiko memoria berreskuratzeko abian jartzen ari diren ekimenak ezagutaraztea eta ikusiaraztea. EH Bilduk aurkeztutako adierazpen alternatiboa berriz honako hau dio. Martxoaren 8 gobernantza feminista helburu. Zaintzen krisi batean murgilduta gaudela dioten ahotsak aspalditik datoz, eta tokia ezberdinetatik. Baina ez dira atzokoak krisi honi erantzun nahi dioten mugimendu eta ekimenak. Hala ere, nabarmendu nahi dugu pasaden azaroan zaintza sistema publiko eta komunitarioa ardatz Euskal Herrian greba feminista orokorra aintzindari izan dugula. Bizitzari baldintza duin eta justuetan eusteko apustu egiteko unea da. Horrek begirada feminista eskatzen du erakundetatik bultzatzen ditugun politika guztietan. Diskurso utsaletatik elkarlanerako eta sistema publikoaren defensarako bidean ezarri eta eraikitzeko garaia da. Gure herrian ere lanketa sakona egin genuen eta bi dimentsiotan ardaztu ziren aldarrikapenak. Alde batetik, eremu pribatuen emakumeek familia eremuan bereziki egindako lan ordaindu gabea ikustaraziz. Eta bestetik, feminizatutako eremuetan egindako lan ordaindu prekarioa salatuz. Argi geratu zen, herritar guztien bizitzek ez dutela berdin balio gure herrietan, eta emakumeen gainean erortzen dela zaintzaren lankarga gehiena. Honek dakarren ondorioetako bat feminismoetatik izendatutako lanaldi bikoitz edo hirukoitzak dira. Beste gauza batzuetan emakumei haien denbora eskaintzeko aukerak enduz, izana lan ordaindua, militantzia politiko-soziala eta abar. Hau da, poterea zentzu zabalean eta gaitasun politikoak sortzen dituzten alor guztietan guztientzat egoteko aukera murrizten zaie emakumei. Honen eraginez, denboraren banaketa desparekoak gertatzen jarraitzen dute eta emakumeek zaintzen ematen duten denbora horretan lan hauetatik ardurarik hartzen ez duten gizonek boterea metatzen jarraitzen dute. Egoera honen konsiente izan behar dugu eta horri erantzungo dioten politika publikoek emakumeek boteretzea ere eraman beharko lukete. Horretarako ezinbestekoa da gobernantza feminista aurrera eramatea. Gobernantza feminista berdintasun politiketan historikoki kokatua izan da. Berdintasun planen zutoinetako bat bezala eta gobernu ona esan zaio. Egiteko moduei, egiten denari baino gehiago begiratzean datza. Demokratizazio prozesu bat da oroar, lehentasunak definitzeko beste begirada bat. Jarduteko eta lan egiteko prozeduretan aldaketa.
Gobernantza feministari buruz ari garenean, lidergo transformatzaile bati buruz ari gara, eta beharrezkoa da ikuspegi feminista txertatzea aurrera eraman nahi dugun prozesu subiranistan. Garrantzia eman behar diogu publiko eta komunitarioaren arteko harremanei, elkarrekin sortzen diren bidegurutze berri eta ardura partekatuei. Ezin dugu ahaztu, komunitatea ez dela norbanakoen batuketa soil bat, lurralde batean bizi diren eta menderakuntza sistemak sortzen dituzten eta bizi dituzten izaki taldeen multzoa baizik. Komuna kudeatzeko erantzun kidetasuna behar dugu beraz, eta horretarako argi izan behar dugu politika bizitzaren eremu guztietan artikulatzen dela. Beraz, zehar lerrotasun, erradikal bat martxan jarri behar dugu. Hau da, estruktura estankoak apurtu behar ditugu eta sail ezberdinen artean proiektu konpartituak eraiki eta kudeatu behar ditugu. Behar izan nabarmen eta erronka handi hauen aurrean, gure herriak dinamika eraldatzaile eta partekatu bat abiatu behar du. Erakundetatik ahalegin eta konpromiso hori aitortuz, proposamenak eta aldarrikapena jasoz eta topaketa eta elkarrizketa guneak bultzatu eta indartuz. Horrekatik guztiagatik Bergarako Udalak honako hau erabaki du. Berdintasun Kontseiluaren etengabeko hausnarketa, ebaluaketa eta hobekuntza dinamikan jarraitzea. Gobernantza eredu parte hartzaile eta demokratiko bat garatzeko asmoz. Mugimendu feministarekin batera, herri akordioarekin bat egin eta landutako puntuak espazio partekatuetan aurrera eramatea. Zaintza planaren garapenean sortu daitezkeen espazio partekatuetan besteak beste. Berdintasun zein barne planen bidez, gobernantza ereduaren inguruan lan egitea eta emakumeen boteretzea sustatzeko bideak ezartzen jarraitzea. Azaroaren 30ko greba feministaren baitan Bergaran osatu ziren hausnarketa maietatik ateratako ondorioak aintzat hartzea. Mugimendu feministak bidezko eta berdintasunezko gizartea lortzeko egindako eta egiten duen ekarpena eta lana aitortzea. Euskal Herriko mugimendu feministak herrian bultzatuko duen dinamikarekin bat egitea eta martxoaren 8irako deialdiak babestea, herritarrei bertaratzeko deia eginez. Esan bezala, lehenengo bozkatuko dugu adierazpen alternatiboaren onarpena. Onartzaren aldeko botoak? Aurkakoak? Abstentzioak? Onartuta geratzen da. Aldeko 10 botokin, aurkako 5 eta abstentzio batekin. Beraz, onartuta geratzen da. Boto azalpenik edo? Roberto. Bien, simplemente para explicar la abstención, bueno, es por una cuestión obvia. No vamos a votar en contra de cualquier manifiesto que tenga que ver con una cuestión tan seria y tan importante como la que se celebra el 8 de marzo, por lo cual hemos decidido abstenernos. Ahora bien, dicho eso, es verdad que nos da pena el que hayamos generado esta imagen de división política en este pleno, porque entendemos o entiendo que es una división que nada tiene que ver con la realidad social de este pueblo. O sea, realmente en Bergara, como en el resto de Euskadi, me atrevería a decir, no existe tal división y es una pena que los representantes políticos que estamos aquí sentados hayamos escenificado una división, como digo, gratuita. Nos hemos enredado entre versiones, no versiones, esto uno, que si el otro. Yo creo y sí que pediría a las tres fuerzas que estamos aquí que para siguientes ocasiones nos lo tomemos con seriedad y no demos esta imagen que yo creo que en nada favorece a Bergara, en nada favorece a lo que es el clima social de nuestro pueblo y sobre todo en nada favorece a la importante lucha por la igualdad, que es lo que tenemos que o deberíamos de hoy apoyar unánimemente. Nada más. Bai, guk ere pixka bat nahi ginoan gure boto azalpena azaltzea, guk ere pena sartu dugu, ez garelako gai izan
martxoa 8ko egun batean adierazpen adostasun bat lortzea, ero adierazpen bateragarri bat aurkeztea. Guk gaur izan dugu EH Bilduk aurkeztu duzuen mozio alternatiboaren berri, eta egitza esan, ez dugu aukerarik ikusi, zuen aldetik nolabait partekatzeko, ero nolabaiteko adostasun bat horren inguruan bilatzeko gaurko plenoari begira. Gero nahaztu gara, alternatiboakin, azkenian erabaki da bide hau hartzea. Guk bai eskatuko genuke eta usteot aurreko legealdian, zuek egonda ere, edo zuetako gehiago bentzet, orduan bai egiten zala saiakera batzuk, hainbat mozio, adierazpen, ero denporaz adosteko asmoarekin. Orduan, eskatuko genuke pixka bat lan hildo horretara bergai geran bueltatzeko. Eta printzipioz hori. Ados igual epeekin eta bar, baina gure partetik egon da proposamen bat plenoasi aurretik aztertzeko eta adostasun batera ailegatzeko, eta ez da posible izan, eta horregatik aurkitzen garen momentu honetan. Proposamena baizalako, danon arteko adierazpen adostu bat lortzea, baina hori posible izan ez danez, guk bai nahi ginoan azpimarratzea bi alternatibak kontrajarriak ez baldin badia bebai, guk uste ginoan bai darela idea batzuk azpimarratu beharrekuak, pentsatzen jaulako orain arteko gure iparrean edo gure iparra izan dian oinarriak izan diela zaintza erdigunean jartzea eta gobernantza feminista bati buruz eztabaidatzea eta horren hariko bide bat egitea, eta pentsatzen joan eudele testuak ez ebala hori jasotzen, eta horregatik ikusi dugu beharra beste testu bat esortzearrena, ez? Pentsatzen dugulako hartzen dugun konpromisua bebai oinarri horietan zentratuta darelako, bai? Horregatik beste testua eta alternatiba bat proposatzearena. Esaten dut, egonda aukera gure partetik adierazpen batera tu bat lantzeko proposamena, eta ez gaurretara iritsi. Nik aipamentxo bat eta gehiago Albertok esaten denekin oso onda. Uste dut, kasu honetan eudelibe lanketa bat eskatu behotzaula. Eta udalerri guztiok ordezkatzen gaituen erakundetik, eta lehena izatzen ginen, bozera maio batzordean, horregatik hasi dugu bilera udalbatza berandu hau, ja danok ordezkatzen gaituen erakunde batetik, iritzi batzuk edo indako proposamen batzuk jaso barik dauzkan proposamen bat baldin badator, nekez udal batzetan hartuko ditugu aho batez erabakixak. Eta uste dut zentzu hortan, eta aurreko astean eukigunan eudeleko batzar nagusisa, eta antzerako gatazka bat sortu zen aurrekontuei dago gizonez, uste dut badala eskatzeko kontu bat. Indar korrelazioak eudelen barruan diena die, indar korrelazioak udal batzetan dienak die, eta uste dut hori kontuan eukitza aho batez erabakixak hartzeko bidiak lantzia, eta alakotan, zesanik ez, estrategikoak eta herri mailan uste dut aho batez erabakixak hartzea tokatzen jakun gaixak lantzen dienean, uste dut errestu beharko litzakela eudeleko ejekutibatik itzen den lan hortan eta batzordatik itzen den lan hortan danok batera erabaki batzuk hartzeko bidea. Mikel. Ados esandakoekin, baina bakarrik gogoratzea eudeleko ejekutiban EH Bildu ere badagoela. Eta orduan, espaldin dira gai eudeleko ejekutiban, ero dagokion organoan adierazpen martxoari 8ko begirako adierazpen bat adosteko, danon errua izango dela, ezta? Porque ejekutiban alderdi guztiok gaude. Oso argi, Mikel, uste hori esan nahi izan dutela. Udal herri guztien ordezkaritza dan erakunde batek, udal herri guztietan eta udalen bertan dagoen indar korrelazioa ordezkatzen den erabakixak bideratu beharko dituela eta errestu beharko dituela, gainera, hain estrategikoa dien gaixa dienean. Baina nik puntualizazioa eta ez da sorpresa sartzen gaituen ezer,
indarko relazioak eudelen momentu hontan batzu die, udalrezitan beste batzuk, eta han itzen din proposatzen batzuk jasotzen espaldin badie, eta proposamen horrek itzen dituen indarko relazioak beste leku batzutan baldin badauke agotza hundixaua, hango proposamen horrek beste espazio batzutara alegatzia inok ez gaitzu sorpresa zarrapatzen. Eta uste dut, maite gaitzatu den moduan, alabet, eta insistu dut horregatik hasi da berandu galbatza, planteau da ilan sortzira arte, martxoan sortzira arte, badugau 15 egun, eta planteau da eztabaida hori pleno honetatik kendu, eta bozera batzordean beste modu baten lantzeko denbora emotia. Bueno, esan ikusten, eta plenora etorri da, baina nik, eta insistu dut Alberto esan da benakin ados egonda, pena bada lako gai batzutan, eztabaida bera sortzea nolabait banaketa hori irudikatzea. Orokorrean esango nukenian, halako gaixetan matitzak matiz ikuspegisa konpartitzen daunean. Baina esan dutena, uste dut, beste estamentu batzutan bide honek erresteko aukerak egon beharko lirakeela, jakinda, kasu honetan, 3 alderdixak ordezkatuta daela ejekutibo horretan. Orain, eskaera eta galderen puntura pasa baino lehen proposatzen zaizue gaizarretan kanpo beste gai bat aztertzea, eta da jardunekin sinatuko lizateken hitzarmena onartzea udal lokal baten erabilerarako, azokan erabiliko luken lokal baten erabilerarako. Gai hori aztertzearekin aztertzearen aldeko botoak, ados aetenez, noain proposamena da hitzarmen hori onartzea, emango litzaioke lokala erabiltzeko eskubidea, gehienez 10 urtera arte, urtez urte joango litzakea, gehienez 10 urtera arte, eta proposamena da hitzarmena onartzea, eta alkateari ahalmena ematea sinatzeko. Onartzearen aldeko botoak, batez onartuta geratu da. Eta azkena eskara eta galderak. Bukatutzat mongo dugu, otsaileko plenua. Mila esker. Hala, con Dios.